hasiko gara. Arratsaldeon, dan hori, eta eskerrik asko, etortzeagatik. Gaur forunaren bigarren zikloari emango diogu hasiera. Estereotipoetatik ihesi biri. Eta gurekin dauzkagu Iratxe Retolaza eta Ibone Gaina. Horre aulkian izan duzuen esku horri horretan daukazue Iratxeren ibilbidea zein den eta Ibone Egainarena bebai. Izenburua, gaurko hitzaldiaren izenburua da queer literatura aztergai. Ekainaren 8an, Arriagan izango da irakurketa jarraituaren 10. edizioa. Auton, Iratxe Retolazaren 100 irakurriko, Iratxe, ondo nabindi. Urrengoan zurea. Itxaro Bordaren 100 bazk irakurriko dugu. Eta bigarren forun hau zubia izango da estereotipoetatik ihesi honetan, estereotipo edo zubia izango da ailegatzeko 3. horretara eta Itxaro Bordaren lana aztertzeko. Inork gure artean estereotipoak apurtu baditu, Itxaro Borda da, ez? Eta gero Iratxek hitz egingo digu Itxaron Amaia Espeldoi detektibearen inguruan eta Itxaro Bordaren personaiaren inguruan. Orduan, Iratxek arlo hori landuko deu, eta Ibonek queer pentsaera, ez dakit nola nik ere zelan esan, gero zuk zehaztuko duzu queer horretan edo queer horrekin zer ulertzen den, zen horben ikuste zenbat buru, hainbat aburu dauzela orokorrean, minimo batzuk badaude, baina horretan. Eta gure artean queer ikuspuntu hau, historia apur bat egiten badugu, noiztik hasi da lantzen edo noiz hasi lantzen, zuk liburu honetan desira desordenatuak liburuan bi hauen lanak daude eta idazle gehiagoren lanak ere, eta hitzaurrean Ibonek komentatzen du queer ikuspegi hau gure literaturan nolabait 1980an Joseba Gabilondok zabaldu zuela bide hori. Orduan, ordura arte, pasadan mendeko 80 arte, hor zegoen, eskutuan. 2000an antolatu zen Gasteizen mahai inguru bat, honen inguruen. 2006an Udako Euskal Unibertsitatean Iruñeko ikastaroetan berriro landu zen. 2017an Eganek antolatutako mahai inguru batean berriro landu zen, eta handik atera zen liburu hau, 2010an.
2010an hori, eta 2013an Iratzek eta Isa Castillok idatzi zuten genero ariketak liburuan horiek izan dira gure aurrekariak, ez? Eta, bueno, horren zuk aipatzen duzu, euskal literatura kritikan alegin handirik ez dela egin ikuspuntu horretatik kritika egiteko, baina, bueno, zuk azalduko diguzu zergatik diozun hori eta zelan planteatzen duzu. Bueno, lehenengo Ibonek hitz egingo digu, queer literaturaz, eta gero Iratzek sakonduko deu Itxaro Bordaren Amaia Espeloiden personaia. Eta, bueno, hala. Bueno, eskerrik asko Maite Espenagatik, eskerrik asko gonbidapena iteagatik, Petrori batez ere eta Bilbo Zaharra Forumi. Bueno, izenburua queer literatura aztergai dauka gure saioak, eta horko aurkezpenetan nire aurkezpenean esaten du queer teoria eta mugimenduaren sorreraz mintzatu hori naizela, eta estereotipo horri ez dutxe egitearen, hortaz hitz egingo dut pixka bat, ez. Ez dakit batzuentzat akaso oso ezaguna izango da, beste batzuentzat ez ezaguna, ingelesezko terminoak erabiltzeak batzutan hori dauka, ematen dela gauza oso estraño eta zaigela, gero ez da ere ezer eskatologikoa hitzeiten txan nahi dut, hitzeitera guazenat. Beraz, pixka bat kontua izango da, queer mugimenduaz, teoriaz eta literaturaz pare bat zertzela da ematea, eta bai mugimenduaz, teoriaz eta literaturaz diot ez da holako ulertzerik queer literatura, queer mugimendu eta teoriaz hitz egin gabe, ez. Zaila da, Maitek ere esan duen bezala, queer teoria eskema batean laburtzea, batetik ez delako teoria jakin bat, ez, hainbat enunziatutan labur biltzen dana eta gero aplikatzen dana zerbaitetan, baizik eta gehiago, praktika eta mugimendu politiko batzutatik abiatzen den teorizazio bat, ekintzarik gabe edo praktikari gabe zentzu handirik ez lukena izango. Beraz, ez dago ere queer teoriaren testu fundatzaile bakar bat, ez, baizik eta hainbat diskurso elkar lotu eta aldakorren gurutzatze hortan gauzatzen da nolabait queer teoria bezala ezagutzen duguna. Gainera, queer mugimenduak berak izkin egin izan dio hasieratik akademiak itensteko moduko termino edo teoria onargarri bat izateari, naiz eta hemen gauden euskaltzendian eta akademian horri buruz hitz egiten eta unibertsitatean eta bertaz. Horri batean bere diskursoaren potentzialitatea edo potentzialitate subversibo hori galduko lukelako, ez, orduan pixka termino ieskorra da zentzu horretan. Baina, hemen esan bezala basaiatuko gara hortan argi pixka bat edo ematen. Termino inglesa, queer terminoak bere zentzu despektiboa dauka, itzuli genezake marika bezala edo arraroa, bitxia, susmagarria, beste esan nahi batzuk ere baditu, mozkorra izan daiteke, sorteri gabea, ez nolabait, arrarotasunarekin lotutako kontzeptu bat inglesez zentzu adiera zabala daukana, ez. Baina, beraz, queer termino hori praktika eta teoria politikorako berreskuratzen danean, nolabait irain hori edo despektiboa den hori erreapropiatu egiten da, ez. Didier Egon pentsalari frantsesak esan zuen, besteak beste, gure buruaren kontzientzia hartzen dugula, gehi bezala edo lesbiana bezala, marikoi deitzen digutenean, edo bollera deitzen digutenean, eta ez desira sexuala deskubritzen dugunean, ez. Hau da, iraina dago lehenengo eta gero irainetik sortzen da identitatea, ez. Eta pixka bat queer terminoak ere hori dauka, ez. Irain bat izan daitekena, hartzea, apropiatzea, gure buruaz hitz egiteko eta erabiltzeko hori zentzu politiko irabiltzaile batean. Hau da, estigma horri buelta ematea eta arau heterosexualetik kanpo geratzen den margen hori diskurso politikorako berreskuratzea. Ez dut historia oso bat egingo hemen, baina pare bat zertzela da ematearren
ezagutuko duzuen bezala, 1979ko Stonewalleko errebolta, New Yorkekoa hartu izan da mugimendu lesbiko eta geiaren garaikidearen sorburu bezala, eta hurrengo hamarkadetan, batez ere 70ko hamarkadako mugimenduak, bai Estatu Batuetan, geroago Europan, baita Euskal Herrian ere, izango dira identitatea afirmatzen duten mugimenduak, hau da, arrotasuna, gehi izatearen, edo lesbiana izatearen, edo trans izatearen arrotasuna aldarrikatzen duten mugimenduak. Horrek eragin zion baita ere ondorioz, beste espazio batzuk sortzea, hirietan, auzoak, getoak eta batzak. Baina pixka nolabait identitatea afirmatzen eta esaten duten mugimenduak izan dira. Zentzu horretan beraz, eskubide zibilen aldeko mugimendu bezala abiatu zen, eta eskubidedun subjektuen artean beste subjektu bat izatea litzateke aldarrikapena. Esaten denean, arrotasun lesbikoa edo lesbian eskubideak aldarrikatzen direnean. Aldiz, pixka bat queer mugimenduak horren jarraipen bat, horren bilakaera bat izan daiteke, baina 80ko hamarkadatik aurrera Estatu Batuetan bereziki eta Europako zenbait lekutan hainbat gertaerak eta bilakaerak bide eman zioten gero queer teoria bezala izendatu dugun eta mugimendu bezala izendatu dugun horri, Javier Saezek labur biltzen du lan labait 80ko hamarkadatik aurrera Estatu Batuetan izandako hainbat krisik nola bideratu zuten mugimendu horren eraldaketa edo gaur egun queer deitzen dugun horren sorrera, Alde batetik, IESaren krisiak, 80ko eta 80ko hamarkadan, gobernuen arduragabezia jarri zuen agerian, eta botereak eta estatuak homosexualak eta beste genetalde batzuk marginatzeko politika eta diskurso homofoboak zabaltzeko nola erabili zuen IESa, Estatu Batuetan esate baterako, eta baita hemen ere. Eta horren aurrean sortu ziren hainbat mugimenduk hartu zuten jarrera aktivista militanteago bat, ekintza zuzenari lotuagoa, eta horrez gain eragin zuen ordura arte elkarrekin lan egin gabeko hainbat sektore elkarrekin batzeaz, lesbianak, gehiak, baina baita ere sexu langileak edo pobrezian zeuden jendeak edo drogazaleak esatu baterako, krisi horrek eragiten zielako jende talde horiek. Zentzu hortan beraz, sexu askapeneko mugimendu hori erradikalizatzea eta erroetara jotzea ekarri zuen, eta beraz ezain beste gure eskubideak aldarrikatzea, baizik eta sistema heteropatriarkala eta kapitalistak zalantzan jartzea eta kuestionatzea. Bestaldetik, mugimendu feministaren baitan ere izandako aldaketak eta eztabaidak queer ikuspegiaren atzean daude, edo erroan. Askotan emakume talde batzuek feminismoaren barruan bigarren mailakoa zirela edo bazterketa sentitzen zutela, plazaratzen zutelako, esate baterako, beltzek edo lesbianek edo Estatu Batuetako txikanek eta edo transexualek. Eta nolabait bisibilitate falta hori eta beraien eskakizunak lehen lerroan ez egotearen salaketa horrek ere eragin zuen feminismoa ere beste toki batzuetara edo beste norabide batzut hartzea, edo generoaren ikuspegi oso biologista eta oso esentzialista zuela ere salatu zuten, hainbat pertsaranik, ezagun batzuk aipatzearren, Glorian Zaldua edo Txerri Moraga edo Audre Lorde bezalako egileak aipadizke, azkenako hau euskaraz ere irakurgai dagoena. Hirugarrenik eta azkenik gehi mugimenduaren baitako krisiak ere aipatu liteke, queer mugimenduaren sorrera hortan, 70ko hamarkadatik aurrera egituratzen joan ziren gehi eta trans askapenerako mugimenduak, eta baita ere pixkanaka merkatuaren helmuga edo merkatuaren target edo bihurtzen, hau da, konsumorako edo konsumora erakartziteken jende bezala konsideratzen. Ez da nolabait horren aurrean egindako erreakzio bat ere izan zen queer ikuspegia edo bestelako aldarrikapenak bestelako zentzu batean planteantzeko joera hori, ezta. Eta zentzu horretan moderaziora jotzea eta
klase ertaineko gehi eta lesbiana errespetagarriak izateari uko egin eta bestelako agenda errotikoago bat planteatzea izango litzateke asmoa. Eta testuinguru horretan sortzen joan ziren mugimendu, praktika eta diskurso horiek, nolabait queer izenarekin bildu ditzakegunak, labur esatearen honako ideia edo planteamendu orokorrak dituzte. Alde batetik egongo litzateke homo versus hetero binomioari kritika egitea, ez da, planteatzea mendebaldean beti pentsatu izan dugula eskema binarioetan, gizon emakume, homo, hetero, eta azken finean gehi aldarrikapenak ere, edo aldarrikapen lezikoak ere neurri baten indar jarraitzen dutela banak eta hori edo binariotasun hori afirmatzen. Bestetik, diferentzia sexualaren kritika eta generoa teknologia gisa ikustea egongo litzateke, da generoa eraikuntza bezala ikustea, berreraiki, deseraiki dezakegun zerbait bezala, eta ez jaiotzitikoa eta biologikoa dan zerbait bezala. Eta baita ere, klasea, arraza, sexua, sexu joera eta bestelako kultura diskurtsoak elkarrekin lotu eta aztertzeko eta bizitzeko apustuari izango litzateke ez. Eta zentzu horretan identitatea ez ukatu arren identitateak ulertzea estrategiko bezala eta ez esentzial bezala. Zartzen dugu identitatea gure buruari deitzen diogu marika gara zergatik hau nahi dugulako. Ez biologikoki ez daki zergatik edo besteagatik ez. Beraz, batez ere mundu anglosajoitik eta nagusiki estatu batuetatik iritsi zaigu queer teoria eta mugimenduaren berri, batzutan militantziaren bidetik, eta besteetan baita ere mundu akademikotik, edo unibertsitatetik, edo literatur kritikaren esparrutik adibidez, ez? Izan ere, gero eta onarpen handiagoa izan dutelako ideia horiek, esate baterako unibertsitate esparruan, ez? Eta literatur kritikaren esparruan ere bai. Baina, beste hainbat kontzeptu eta ideiakin gertatzen den bezala, halako ideiak importatzea, komatxo artean ez da arazorik gabea izaten, ez? Eta zentzu hortan, edo autokritika moduan edo esango nuke, geuk ere beste queer teoriaren ekarpenak eta ideiak edo queer literaturaren inguruko azterketak egin ditugunean, batzutan igual oso itxuan jarraitu diegula estatu batutako teorialariei, ez? Igual beste leku batzuetara begiratu gabe, edo eta batzutan hori queer terminoa inglesez erabilitatea ematen du zerbait oso berriaz eta oso arraroaz ari garela, eta azkenean gure bizitzez ari gara eta aspalditik ezagutzen ditugun gauzez, ez. Ez da ere esango nuke ez diegula askori begiratu Euskal Herrian bertan askapen sexualaren inguruan izan diren agenda propioi, ez. Eta izan direlako baita ere, Baren Iesaren kasuan estatu batetan esan dugun bezala, hemen ere izan direlako sexu askapenaren da bestelako mugimenduen arteko harremanak eta zerak ez. Esate baterako antimilitarismoaren eta gehi askapenaren arteko harremanak. Eta baita ere esango nuke, hizkuntza, diglosia edo nazio gatazka ere, ez dugula gehiagi aztertu nola lotu diren marika edo bollera edo transen askapenarekin, ez. Eta esango nuke euskal literaturari begira jartzean nahikoa dela ohartzeko hoie guztiak bana ezinak direla gehi, lesbiana edo transgeneroen inguruko narratibetatik, ez. Bestetik, iruditzen zait agian batzutan queer teoriaren ideia gehiegi simplifikatzearen ondoriozko oker batzuk ere egin izan ditugula. Batez ere esaten dugunean queer teoriak defenditzen duela generoa zerbait performatiboa bezala, ez? Hau da, eta identitateak aldakor bezala onartzen dituela. Uste dut badagoela hor arrisku bat hori gaizki ulertu ezkero genero diferentziak eta sexismoa eta machismoa bere relatibizatzeko, ez? Hau da, nolabait generoak eraikiak direnez eta edonor genero batetik bestera aldatu dezakeenez, hor dauden botere harremanak eta hor dagoen indarkeria ez ikusteko edo relatibizatzeko arriskua uste dut egon badagoela, ez. Eta baita ere hildo horretatik identitateak edo etiketak iraganekoak direla konsideratzea, ez. Egin horretan eta pixka literaturara hurbiltzen joanaz, esango nuke badagoela joerarik euskal literaturan adibidez, genero ambiguotasuna planteatzeko jolas bezala, irakurlearekin egiten den jolas bezala literaturan, edo personaien generoa ez markatzea kasu batzutan,
eta ez dut ukatuko zenbaitetan testu interesgarriak ez direnik sortzen, ez? Itxaro Bordak ere izan dualako saiakeraren bat, eta irakurlearekin, ez, ematen zaio irakurleari parte hartzeko aukera, baina uste dut batzutan afirmatzeak eta esateak oraindik ere ekarpen handiago egin dezakela sexu askapenaren agendan, ez da baita estereotipoak irabiltzerako garaian ere. Eta ekarri nahi nuen hor Beatriz edo Paul Preciadoren aipu bat esaten duena los festivales de cine y de música gays, lesbianos y transgéneros, los departamentos de estudios queer consagrados a los géneros, los coloquios, las editoriales gays y lesbianas, etc., se han revelado como mejores instrumentos de lucha política que el gesto revolucionario pero estéril de abolición de las categorías de sexo y género, o los bien intencionados intentos de borrar las marcas de género en el lenguaje. Azkenean, hitz egin dezagun generoen porosidadeaz eta malgutasunaz, baina hitz egin dezagun generoez eta hitz egin dezagun boiera izateak suposatzen duenaz. Egin horretan, esango nuke queer literaturak izaera politikoa izango badu, eta nik horregatik uste hor badagoela diferentzia bat, horregatik ez dugula hitz egiten gay literaturaz edo literatura lesbiarraz, afirmatu egin behar duela ezkutatu bainoago, ez? Eta bestelako identitateak, bestelako sujetu posizioak, edo bestelako sexu praktikak eta mundu ikuskerak afirmatu. Baina galdera izan ditek eta zertaz ari gara queer literaturaz hitz egiten dugunean orduan. Lesbiana, gay eta transexualek idatzitako literaturaz, beren buruak queer bezala defenditzen duten literaturaz, personaje gay eta lesbikoen errepresentazioaz, edo genero deseraikuntzak izpide dituzten testuetaz, edo ez egiten diren irakurketetaz. Nik ez daukat erantzun bakarrik, baina nik neure ikuspegitik defendatuko nuke fikziozko gay, lesbiana edo transen irudikapenak arakatzeaz haratago literatura queer egin dezakeena dela sexualitate ez normatiboen idazketak zenbait kategoria eta diskurso sozial ez baian jartzeko duen gaitasuna eta potentzialitatea. Eta testu horien irakurketa eta apropiazioak daukala interesa literaturara edo euskal literaturara queer ikuspegi batetik hurbildu nahi baldin badugu ez. Hau da, zentzu baten queer ez dela ez idazlea, ez testua baizik eta posizio estetiko eta politiko jakin bat ez. Posizio bat nondik hurbiltzen garen literaturara eta nondik zalantzan jartzen ditugun hainbat diskurso eginak daudenak eta emanak iristen zaizkigunak. Zentzu hortan literatura diskurso eginetan eta estereotipoetan eta ideia finkatuetan pitzadurak sortzeko tresna gisa ulertu ez gero, esango nuke queer literatura izan daitekela pitzaduraietara genero eta sexu disidentziatik hurbiltzeko talaia bat. Jo dezagun beraz euskal literaturara eta harakatu ditzagun ze kategoria edo ze diskurso pitzatzen laguntzen duten queer idazketa eta testuek ez. Adibide batzuk aipatuko ditut, ez nuke euskal queertasunaren testu kanonikoen zerrenda bat egin nahi edo queer apostoluen zerrenda bat ere, baina bai pixkat, irakurtzeko gonbidapen bat, ez, edo nire ustez ze kategoriatan zertan egin dezaken zerbait berri, zerbait diferentea eskaini dezaken literaturan. Arrezagun esatu baterako maitasuna gai bezala. Eta feminismoak bezala, queer mugimendu, teoria eta literaturak maitasuna eta batez ere maitasun erromantikoa problematizatzera jo du, ez? Kontzepzioaren jatorri heteropatriarkala agerian ustera eta bestelako maitasun ereduak ez monogamoak, edo familian eta erreprodukzioan oinarritzen ez direnak, eta elkarren jabetzan onartzen ez direnak proposatzera. Queer literatura zentzu hortan maitasuna berridazteko eta berresateko eta berrasmatzeko leku bat da, nire ustez. Eta horren lekuko dira esate baterako Ricardo Arregi Diaz Herediaren bitan esan beharra liburuko amodiozko poemak edo deitzen dituenak. Eta horietako 12. irakurko dizuet. Bihotz gehiegi dago maitasun poemetan. Ematen dute sendagile poeta askok.
edo harakin eskuak odoleztaturik. Baina ez dakite zer den perikarditis bat, elektrokardiograma bat, mina, sukarra, nola zatitzen diren txalak, arkumeak. Inoiz ez dute bihotz bat benetan ikusi. Bihotz zati bat eskaini zidaten jateko eta goragalea sentitzen dut oraindik. Zuk berehala kontatu zenidan, hitz alfer, zure deituraren esangura bihotz dela, zure hizkuntzan. Nola ahoskatu behar den, azaldu. Nondik etorri zinen ona, nola. Gero telebista piztu zenuen futbola ikusteko besarkada artean izterrak. Zure herriko futbolaren maila azkexaka, bihotzak antzi eta gorputzak maitatzen hasi ginen 17. minutuan. Bueno, maitasun ez normatibo eta ez heterosexualari idazteak hizkuntza berritzera darama kasu honetan idazlea, eta gorputza berri idaztera, berrasmatzera eta maitasunarekin batera gorputza berri idaztera. Berri idazte horretan, Ricardo Arregui ez dio balio poesia tradizio garaikide jakin batek, maitasun erromantikoari kantatu dion poesiak. Eta horregatik, bere liburu horretan, poesia bestelako formen bilaketa bat da. Bestelako maitasun batek, kasu honetan gizonen artekoak, eta ez monogamoak eta ez erromantikoak, beste forma poetiko bat eta beste hizkuntza bat behar dituelako. Maitasuna bezala, queer posizio horrek sexua eta sexu harremanak leku ez normatibotik irakurtzeko bidea ere zabaldezake, eta baita esate baterako sexu harremanetan dauden botere harremanak eta dominazio eta sumisio harremanak berrirakurtzeko ere. Esate baterako post-pornografia, iruditeria erotiko pornografiko berezkoa propioa sortzea izan da queer mugimenduaren praktika kultural emankorretako bat, ez? Eta literaturara itzulita, sexu berekoen arteko harreman normatiboa zarantza bestelako praktikei lekua egiten die queer literaturak, ez? Irakur dezagun esate baterako, Katxalin Minerren Nola heldu naiz ni onaino, eleberri argitaratu berrian, bertan kontatzen den harreman bat, ez? Jezabel eta Antziren arteko harremana. Bi neska topo egiten dute, eta hau da berain arteko elkarrizketa. 200 euro. Zer? 200 eurogatik txortaldia eta loa. Enaiz aditua, baina esango nuke merkea dela hori. Merkea ditu didazu? Bota egingo nauzu ohera, gogor bultzatu ostean, eskuaz, atz bat, 2, 3 eta azkenik 4. Nik ala eskatuz gero ukabuila ere sartuko didazu. 4 hankatan jartzea nahiko nuke, eta ipur masailak gogor ostiatzea. Azkenik alua jan. Titiburuak estutzea nahi dut, baita ozkatzea ere. 200 euro nahikoak dira hortarako? Nahikoa. Beraz, hetero arauari ihes egiten dion sexu hartzen du kasu hortan izpide, kasu hortan 3 aldiz ihes egiten diona arauari, alde batetik emakumeen artekoa delako, bestetik plazera, dominazio eta sumisio adostutik datorrelako, eta 3. prostituzioaren mugez ere pentsatzera garamatzalako. Sexu truke horri prezioa jartzen diotelako pertsonaiek, naiz ez dakigun azkenean oso garbi ordaintzen dan ala ez. Eta zentzu batean ere prostitutaren imaginario estereotipatua aldi berean berrirakurrita kuestionatzen zaigu. Sexu praktika ez normatibo ez gain, genero kategoria bera ez baian jartzea izan da queer teorien eta transfeminismoaren ekarpen teoriko eta ideologiko garrantzitsuenetakoa. Aipatuz lehen, baina ezaguna denez, Judith Butlerren performatibitatearen teoriak esaten du generoa originalik ez daukan zerbaiten kopia dela, ez. Hau da, emakumea ala gizon izatea, esentzia izan ordez, errepikapenean oinarritutako performance gisa irakurtzea proposatu zuen Butlerrek, 90 inguruan. Zentzu horretan, Uxue Paola Zeren bueltak ipuina, esate baterako, umeek gezurra esaten dutenetik liburuan jasotakoa, generoaren da gorputzaren arteko harremanaren analisi narratibo zorrotza da, ez? Ipuina kontatzen duena nahiko simplea da, komunetik tabernako barrara oinez doan emakume baten lehen personako deskribapena da, kontakizuna, eta gorputza atalak galduz doa pertsonaia, eta atalak galduz batera identitatea eta generoa bera
ez baian jartzen du. Besoak, zangoa, burua galduz dijoa, eta bere emakumetasuna deseraik joan einean, barran zait daukan gizonaren maskulinotasuna ere deseraikiz eta parodiatuz dijoaz. Eta nola dio ipuinak bukaera aldera. Ipurdia galdu berri dut. Tristuraz begiratu die gelatinazko ipur masail zuriei. Niri ere pena ematen dit, polita geratzen ziren arroparen azpian. Bigun egiak eskuaz estutzean, baina tira, zulo bat gehiago zen. Gainera gustatzen zitzaidan masaila izerdituek elkar nola laztantzen zuten sentitzea, miazkatzen induten bitartean. Mi sendoa du zain dudan gizontasunez beteak. Indarrez miazkatzen nau. Hasiran min ematen dit, hotzean, azkar bukatu nahi izaten du, kamiseta gorriak kendu gabe egiten du, atza ipurtzuloan sartuaz. Gaur ezingo du hori egin, baina zakilkatuko nau. Zakilkatuko nau labea bero dagoenean, ezetasuna odolkiarentzat, giarkiarentzat egokia denean. Desagertu egin naiz taburetearen oinetan. Alua desagertu zait. Alua desagertu naiz. Ikusezina naiz, oka egin osteko bakea sentitzen. Komunetik abiatzen da personajea eta Beatriz Preciadok esan duen bezala generoa reafirmatzen eta ekoizten den espazio bat da komuna, gizon eta emakumearen zein komunetara joan erabaki berruztu besteak beste. Eta queer idazketa zentzu hortan bada ere generoaz eta genero eraikuntzaren atzean, gorputzen eraikuntzan dagoen violentzia hori erreparatzea ere bai, eta ari hitzak jartzea. Aipat ditugu sexua, maitasuna eta generoa, baina lehenago esan dudan bezala queer literatura euskaldunari erreparatzea nahita ez nazio auziari erreparatzea ere bada, ez? Eta izan badira naziotasunari, euskalduna izateari queer talaiatik edo gay talaiatik edo talaia lesbikotik emandako erantzunak, ez? Euskal eleberri edo kontakizunetan. Itxaro Bortaren lanetan, zalantzari gabe naziotasunaren inguruko diskurso erabat propio aurkituko du irakurleak eta horretaz berandu gabe itzingo dizu Iratxe Errotolazak. Baina ardezagun beste eleberri bat, ez? Juanjo Lasagarreren Ezinezko maletak esaterako. Novela hori posizio kamp batetik, parodiko batetik, abertzaletasunaren kultura eta identitate heterosexualari egiten zaion kritika bat da neurri batean, ez? Nazio identitatearen aurrean bestelako identitateen agerpena eta aukerak irudikatzen dituena, baina neurri batean identitate berri horiek ere zentzu batean ez direla egiazko proiektu izatera iristen dirudi, ez? Horra autokritika bat ere badagoela eta ezin diola erabat ihes egin pertsonaiak identitate nazionalaren nagusitasunari. Eta horregatik dagoela kamp deitzen dudan begirada, hau da, hiperbolea, parodia, sarkasmoa eta farsa, ez? Pertsonaia travestitu baten ahotik sartzen dena, ez? Eta hain zuzen ere, nolabait gehi azpikulturako ezaugarri bat izan daitekena da, travestien sarkasmorako joera eta humore mota berezi bat, eta hori erabiltzen du kasu honetan egileak naziotasunari eta militantziari eta horri kritika bat egiteko. Eta bada horre momentu bat, elkarrezketa bat novela horretan trabestitutako horren eta beste baten artean da nola esaten du. Zer esan nahi du gutari, galdetu zuen Ikek trabestituak. Ari etzegokion zangada bakar batez painta bukatu ondoren. Etakoak izan ginen. Nortzuk zuek, Carlos ere bai? Antxe bertan txikitzeko gogoak borbor egin zion Fermini. Etakoak garrasi egin zuen Aikek, espantuka altxatu eta Mark besarkatzen zuela. Terrorista batekin bizi izan gara, ze morboa. Naziotik ihes egin nahi eta ezin horretan, naziotasunaren gainean, esan bezala eraikitako diskurso kamp edo parodiko bada novela hori, eta gehitasuna naziotasunaren inguruko diskursoari kritika egiteko posiziotzat hartzen duna, ez? Eta zentzu hortan queer literatura kasu honetan gehiegikeria ere bada, ez? Histrionismoa edo gizarte diskurso batzuen kritika farsaren bidez egiteko modua.
Azkenik queer literatura izan daiteke ere hauskortasunaz eta vulnerabilitateaz edo prekaritateaz gogoeta egiteko leku bat. Egia da euskal literaturan nazioaren aldean klase soziala edo prekaritatea edo arazo ekonomikoak ez direla lehentasunezko gaiak izaten. Baina esate baterako Ana Jakaren Etzen diruagatik novela prekaritateaz mintzo zaigu hitzaren esan nahi askotarikoetan, ez? Personaia eta bizitza prekarioak irudikatzen ditu novelak, Olga eta bere pisukide Dani Geia, kasu horretan, ziurgabetasun ekonomikoan bizi direnak, baina baita euskortasun emozionalean ere, ez? Izan ere biak ditu gai nagusietakoak novelak, ez? Edo zehatzako esan da, kapitalismo aurreratuaren sasoiak dakarren bizitzaren eta jendarteko harremanen prekarizazio hori, ez? Areago, kasu honetan bezala, edo eleberri honetan bezala, familia tradizionalaren sareetatik, ez, edo babes mekanismo horretatik kanpo dauden pertsonaien kasuan. Eta zentzu horretan, prekarizazioaz diardu egileak, baina baita ere, hetero arau horretatik kanpo sor daitezken bestelako harreman eta zaintza eredu ez ere bai, ez? Batez ere Olga eta Dani bi pertsonaien arteko harreman horretaz mintza denean. Eta horrela dio Olga pertsonaiak Dani bere pisukideari buruz. Dani ezagutu nuenean, Mikel agertu baino lehen, bera bezalakoekin divertitzen zen Maritxu bat besterik etzen niretzat. Erraza da hori onartzea, aurreiritzi gehiegi espaldin baduzu. Horrek ez du inorekin zerikusirik ez zaitu ukitzen nolabait esateko. Baina orain biak ezagutzen dituen, elkarrekin eta banaka. Hezur eta haragizkoak ziren eta elkar maite zuten. Eta axola zidaten. Zer esan ezaken, dena ondo aterako zitzaiela, zoriontsuak izango zirela, esan zieza datela haiek niri. Mendi altu egirik, ibai sakonegirik ez dagoela esaten duten irratiko abesti lelo hien antza duen maitasunik badela sinetxaraziko didazue. Bukatze aldera bada esaten duenik queer teoriarenak egin duela, besteak beste kapitalismoa gai delako iaia edozein diskursoa asimilatu bere egin eta desarmatzeko eta indargabetzeko, ez. Dena dela literaturaz eta euskal literaturaz ari garela esango nuke badagola zer irakurri, zer berrirakurri, zer berasmatu eta zer idatzi oraindik ere talaia horretatik, ez. Eta batez ere esango nuke queer literaturak badaukala zer esanik nobeletan gay edo lesbiana pertsonaia ambiguak irudikatzetik aruntzago posizio politiko bezala ulertzen bada eta posizio horretatik idatzitako testuek uste dut laguntzen digutela bestelako diskursoak eraikitzen edo dauden diskursoak deseraikitzen, hitzadurak sortzen eta estereotipoak zalantzan jartzen. Eskerrik asko gonbidapenagatik, eskerrik asko hemen egoteagatik astelehen arratsalde batean. Pozgarria da beste jende ikustea. Maitek aipatu duen bezala, nik pixka bat orain egingo dut zerbait egokituago Itxaro Bordaren novelagintzara eta kasu honetan batez ere Amaia Azpildoi detektibeaz hitz egingo dut. Izenburu modura jarri dut kode urratzailea eta ibiltari simbolikoa, besteak beste bi horiek direlako nolabait Amaia Azpildoi pertsonaiaren ezaugarri nagusiak. Batetik kodeak urratzen ditu, pixkat queertasun horren bidetik ere, eta bestetik identitateak ere aldakorra denez, ibiltari simbolikoa da. Ibiltari simbolikoa da geografian barna, hizkuntzan ere aldaerak hartzen dituen pertsonaia bada, eta horrekin batera ere bere identitatea bera aldatuz doan pertsonaia bada. Eta hortik izenburu hori hartzearena. 3 urrats egingo ditut, lehenengo Itxaro Bordaren novelagintza aipatuko dut eta hor pentalogiaren egitasmo hau kokatuko dut. Azken batean Amaia Azpildoi detektibea bada Itxaro Bordaren pertsonaia bat eta ezagutzen ez duzuen ontzat 5 novelatan garatu du pertsonaia hori eta gainera 5 novelatan oso aldi ezberdinetan. Orduan lehenengo hori kokatuko dut, ondoren bigarren urrats batean aipatuko dugu nola Amaia Azpildoien inguruko novela horietan egon badagoen novelaren azpigeneroa
pixkate auzitan jartzeko eta azpigenero batzuk auzitan jartzeko asmoa, eta hori ere lotuko dugu baita ere nolabait identitatearekin eta pertsonaia horren nortasunarekin, eta azkeneko urratsean Amaia Azpeldoi horrek egiten dituen ibilbide simbolikoen inguruko gogoeta bat egingo dugu, bere nortasuna, ibili ahala sortu duen nortasun horretaz aritzeko. Itxaro Bordaren nobelagintzari begiratuta, Itxaro Borda bada langile sutsua, oso idazle oparoa da, hainbat lan egin ditu, hor bakarrik nobelak daude, idatzi izan du poesia, idatzi izan du saiakera, idatzi du narrazioa, denetarik, kantuak ere idatzi izan ditu, eta novelan ere, 11 novela idatzi ditu, eta gainera, euskal literaturaren panoramari begiratuta, jakina denez, gutxi gora bera, 10 bat dira novelak idatzi dituzten emakume idazleak historia osoan zehar. Eta horien artetik badago bat, bereziki novela multzo handi bat idatzi duena, eta hori Itxaro Borda da. Beraz, aurtengo 10. edizioa Itxaro Bordari ere eta nobelagintzari eskaintza ere badu zentzua. Ikusten dugu, hor gorri zaudenak dira Amaia Azpeldoiren pertsonaia garatu duten novelak, eta ohartzen gara, lehenengo novela, bakean itzi arte hori 1984 urtekoa dela, eta azkenekoa, azkenekoa boga 2012 urtekoa. Oker? Zer? Azkenekoa? Amaia Atzekoa ere, da Amaia Azpeldoiren inguruan, eta gero kepak galderen bueltan botako digu horren inguruko gogoeta, ez nakan irakurrita eta razoi oso, hori ere gorria da. Orduan, azken urratxe hortara ere Amaia Azpeldoiren, orduan ez da pentalogia, sexalogia, eskerrik asko, sex, hori da, sex da. Eta hartzen zarete beraz, oso garai, oso aldi handi hartu duen pertsonaia dela, beraz, oso aldi ezberdinetan garatu dena, eta hortan ere berezia da euskal literaturan. Ez dago halako pertsonaia badaude batzuk, detektibeak gehienak, baina hain aldi ezberdinetan eta hainbeste hamarkadatan zehar garatu direnak, agian okon nago, eta bestela agian kepak edo esten batek zuzenduko dit, postuko naiz, egongo da, beste hain aldi luzean, 20 urtetan zehar garapen hori izan duen pertsonaia literariorik. Eta batez ere gero, bukaeran aipatuko dudan bezala, pertsonaia literarioaren garapenak zerikusia handia du Itxaro Borda idazleak literatur esparruan hartu duen kokapenarekin. Oso lotuta doa, Amaia Azpeldoik bere nobeletan egiten duen ibilbide simboliko hori, bada ere Itxaro Bordak euskal nobelagintzaren barruan egile bezala hartu duen ibilbidearen isla moduko bat. Gainera, bakean utzi arte lehenengo novela argitaratu zuenean, berak aipatu zuen bere asmoa zela periferiatik erdigunerantz egingo zuen proiektu bat sortzea. Ja lehenengo momentutik aipatu zuen bere asmoa bazela arnas luzeko proiektu literario bat, eta Zuberoan abiatuko zena eta Donostian amaituko zena. Horregatik, ez diot pista segitu. Ezakit, nun bukatuko duen ondoren, gero segituko du. Boga-bogan, Zuberoan abiatzen da bakean utzi arte hortan, eta boga-boga hortan Donostian amaitzen du. Eta hori ere bada, ikusiko dugun bezala, literatur esparruaren kokapena. Zuberoan, euskal kulturan, bazterra da, periferia da, eta Donostia euskal kulturan den ikuspegitik erdigunea izango genuke. Orduan, badagor bide hori. Esan dugun bezala, kode urratzailea da azpigenero literarioetan. Kode urratzailea izan da hasieratik, bere lehenengo novela Basilikan novela parodiko bada, eta ohiturazko novela parodiatzen du, lehen novela hartan. Orduan, lehenengo momentutik badago azpigeneroetan aritzeko joera, baina azpigenero horietako kodeak ere parodiatzeko gogo bat. Lehenengo novela hartan euskal tradizioaren eta kulturaren botereguneen parodia egin zuen, kasu honetan batez ere Ipar Euskal Herriko kultura egitura batzuei egiten zien parodia, eta gainera Elizaren diskurtso batzuei eta batez ere gizarte egitura batzuei egiten zien kritika. Horrekin batera, turismoa eta ikuskizunaren gizarteari egiten zion kritika, azkenean novela irakurri ez duenarentzat egiten dute turismoa sustatzeko, asmatzen dute, ikusi dutela Ama Birjina, nahiz eta gezurra izan, eta Lourdes moduko bat nahi dute Euskal Herrian sortu, turismoa, azkenean arrazoi ekonomikoak direla eta. Eta horre ere, lehenengo novela hortan,
badago begirada homoerotiko bat. Ez dut, pertsonaiak ez du esaten lesbiana naiz, ez dago identitate lesbiko aldarrikaturik, baina badago begirada homoerotiko bat Itxaro Bordaren narrazio eta poesia eta novelagintza osoan egon dena. Ez azkenean, ez da, Jalgi plazara novelara arte ez da izan aldarrikapen gorpuztu bat, ni pertsonaiek ez dut esan, ni lesbiana naiz, baina pertsonaia guztiek bularrak ikusten zituzten, eta bularretan jartzen zuten arreta, emakumeen espainestietan jartzen zuten arreta, emakumeen izterretan jartzen zuten arreta, eta bartabar. Eta gainera desira sentitzen zuten hortan, poema batzuetan, narrazio batzuetan, eta novela batzuetan. Kasu hontan, Elisabete pertsonaia nagusiak, ikusten duenan Ama Birjinaren gorputz horrek sortzen dio nolabaiteko zirrara. Zirrara hori, kasu hortan modu askotara uler daiteke. Ze novela hortan ez da zehazten nola, baina gorputzak, emakumeen gorputzek sortzen diote zirrara. Zirrara hori nola irakurri irekia da, ez da kasu hontan markatua. Eta ondorengo nobeletan eta kasu hontan detektibe Amaia Azpeldoi detektibe azari garela, egiten du hainbat azpigenero literarioren kodeak nolabait berrirakurri edo berrasmatu. Batetik, detektibea da pertsonaia nagusia, Amaia Azpeldoi, baina detektibe errurala da, ez da hiritarra. Eta esan ezagun gehienetan, badaude hainbat novela detektibe erruralak dituztenak, eta geroz eta gehiago, baina 80ko hamarkadan oso gutxi ziren, eta batez ere detektibea lotu izan da hiriko espazioari. Gainera emakumea zen, eta garai hartan, 80ko hamarkadan detektibe gehienak ez denak, baina gizonezkoak ziren, eta gainera badu begirada homoerotiko hori bisexuala izan daitekeena, baina aipatu dudan bidetik. Oso zeharkakoa, zirrara hori agertzen da, eta modu ambiguo batean, hainbat modutara irakur daitekeena, ez da bat ere esplizitua lehenengo nobeletan. Ondoren, ere, badago beste azpigenero literario bat nolabait auzitan jartzen dena da, eta bidaia nobelarena, erabiltzen duelako bidaia, pertsonaien nortasuna eraikitzeko, baina kasu honetan, bidaia horren zergaitia, egitura, intrigak ez du hainbesteko garrantzirik, batzutan da, aitzakia moduko bat hainbat lekutatik ibiltzeko. Ez da intriga, seguraz, novela hauetan hartuko bagenu intrigaren ikuspegitik gauza asko erori egiten dira. Ez da asmoa intriga oso egituratu bat sortzea, ez bada pertsonaia horrek hainbat lekutan egiten dituen harreman sareak kontatzea. Eta horrekin batera, ohiturazko nobelaren hainbat ukitu daude, eta horietan batez ere egiten duena da auzitan jarri nolabait imaginario kolektiboan dauden ohiturak, estereotipoak eta mitoak, horien deseira ikitzeko. Izenburuetatik bertatik, izenburu gehienek egiten diote referentzia nolabait euskal kulturako edo kantu, edo abesti, edo poemaren bati. Jalgi plazara berak, egiten dio referentzia Etxepareren poemari, eta kasu honetan Jalgi plaza da euskara baldin bada Etxepareren kasuan, Itxaro Bordak berrasmatzen du eta Jalgi plazara lesbiana kontatzen du novela horretan. Orduan, badago denbora guztian, Itxaro Bordaren literaturan orokorrean gertatzen den moduan, badago denbora guztian imaginario kolektiboaren gaineko irakurketa berriak eta proposamen berriak eginez. Oso ondo ezagutzen duelako, azkenean hainbat tradizio eta gaia eta idatzizkoa. Eta hemen daukazue pixkat, Amaia Azpeldoi detektibe errural honek, novela bakoitzean egiten du kasu bat, ikerketa bat hartzen du eta auzi hori ikertzen du. Eta ze auzi ikertzen duen auziaren arabera, badago kritikai gai bat konkretua novela horretan. Eta normalki auzi horiek lotura dute, pixkat iguanek aipatu duen bidetik. Azken batean bere posizio hori ere bada, ez dago jarrita? Bere posizio hori ere bada, nolabait identitate posizio ere bada, beste gai politiko batzuetan sartzeko modua. Esan bezala, bakean utzi arte, zubereraz idatzita dago, nekazari zuberotar baten desagerpena ikertzen du, eta desagerpen horrek badu harremana nolabait gasoedukto bat egin nahi dute, eta azken batean bada gai ekologiko eta ekonomikoen inguruko kritika garatzeko novela bat. Eta hortik jotzen du novela osoan. Bizin izan munduan, kasu honetan Benafarrera jotzen du, novelak ere Benafarrora razko bide hartzen du, hizkerak ere, ez azkenan geografikoki aldatzen denean, novelak ere geografikoki, linguistikoki
egiten du aldaketa, kasu honetan ezkontza egunean ihes egin duen emakume baten desagerpena du auzi nagusia, eta horrek balio dio familiaren gizarte instituzioaren inguruko kritika egiteko, kritika bideetariko bat novela osoan zehar. Amorezko pena baino, ez kasu honetan ja Nafarroa aldera ere mugitzen dena novela, kasu hortan intsumiso baten desagerpena du nolabait auzi nagusi, eta kasu hortan estatuko erakunde militarrak eta politika militarrak dira novela osoan zehar kritikagai daudena. Eta ondoren, ja, nolabait jauzi horren ondoren, ia 10 urteko jauziaren ondoren, jaldi plazaran, Ipar Euskal Herriko lau euskaltzainen desagerpena ikertzera dator Bilbora, eta gainera hemen Bilbon du egoitza euskaltzaindiak, horregatik berak Amaia Azpeldoi Bilbora dator, euskaltzaindiako egoitzamen dagoelako eta informaziora behar dulako, ez, beraz, oraski orain barrez arituko da, hemen ari garelako bere inguruan hizketan, eta kasu hortan balio dio euskararen instituzioen inguruko kritikoa sortzeko, ez, euskaltzaindia edo orokorrean euskalgintzaren inguruko instituzioen kritika egiten du novela horretan. Eta baita ere, hirira etortzarekin batera, hirian aurreko novela guztietan agertzen da nolabait begirada homoerotiko hori oso zeharkakoa eta oso esplizitoa dena, eta hemen implizitu bihurtuko da begirada hori. Novelaren hasieran hasiko da esanaz, sentitzen ditu larako desirak pertsonaia jakin batzuekiko, Carmen bere lagun bilbotarrarekin elkartuko da Bilbon, eta haren bitartez ere hasiko da halako gaien inguruan hitz egiten, eta azkenean novelan dio, Baionan ezin dut izan lesbiana nauzu, baina Bilbon esan dezaket lesbiana nauzu, ez? Badago nolabait hiritartzeak edo hirira jotzeak ematen dio halako askatasungune bat, identitate hori garatzeko eta batez ere identitate hori politiko bihurtzeko, ez? Desirazena izendatzeko, Ibonek esan bezala, eta politikoa bihurtzeko. Eta gainera novela hortan novelaren bukaera kafeantzokia da, eta kafeantzokian elkartzen dira nolabait sexu askapenaren mugimenduko kide batzuk, drag queenak eta sexualak, eta gehiak eta lesbianak, eta kafeantzokian bertan zubereraz kantatzen dituzte kantuak eta bar. Eta novela honetan aldarrikatzen da ere ez, naiz eta geografia aldatu duen ez ere baturantzko urratsak egon, aldarrikatzen da zuberera bera izan daitekeela nolabait hain arautua ez dagoen neurrian, nolabait hizkuntza den aldaera arautuek baita ere gizarte arau eta joera arautuagoak eratzen dituztela. Eta beraz, zubererak eman dezakela halako askatasun bat identitate subversiboak sortzeko. Hori da, novela hortan proposatzen den bideetariko bat. Azken aurreko novelan, boga-boga hortan, 2012an, 80ko hamarkadako etako militate baten desagerpena kontatzen du, eta orduan mugitzen da Baiona eta Donostia artean, eta balio dio erakunde armatuen kritika egiteko, ez? Eta kasu honetan erakunde armatuak dira gal eta eta balio dio nolabait 80ko hamarkadan galek Ipar Euskal Herrian egin zituen, ez? Azkenan egin zituen erasoekin bitartez ere egiten du, ez? Eta erakundeak garai hartan egindakoen eta ondoren egindakoen inguruko kritika bat. Orduan pixkat ohartzen gara beti lerro bat duela eta badagoela bilakaera bat kritika soziopolitiko hortan. Beraz, hirugarren urratsean sartuta, Amaia Azpeldoiren ibilbide simbolikoari begiratuta konturatzen gara batetik. Novela guzti hauek batez ere pertsonaia novelak direla, naiz eta detektibe bat egon, intrigak ez du pisu handirik, intriga badago, baina ez da novelaren, edo niri hitzait iruditzen novelaren mami nagusia denik, baina batez ere estiloak eta nortasunaren garapenak sortzen dutela mundu literarioa. Estilo estetika, idazteko estetikak, eta pertsonaien nortasunek sortzen dute mundu literarioa. Eta gainera, hor kasu guztietan parodiak eta humoreak ere badu garrantzia handi bat. Eta denbora guztian badago nortasun gatazka bat identitate hegemoniko eta identitate periferikoen artean. Eta hor mugituko da pixkat pertsonaiaren bilakaera. Eta aipatu bezala, ibilbide bat egiten du, ibilbide linguistiko, geografiko, eta identitarioa dena novelaz novela. Hemen jarri dut pixka bat, halako mapa bat, ikusteko zein den ibilbide hori ez, abiatzen da Maulen, lehenengo novela, Benafarroan jotzen du, ondoren, Benafarroa, esan dugun bezala bardeetan, auzi militarra delako, ondoren
jotzen du hirirantz, Jalgiadi plazara, azkenean novela hortan aipatzen da, ez Bilboa da gure hiri handi bakarra, beraz, identitate lesbiko hori plazara agertzeko bidea da, eta hori aldarrikatu duenean, nolabait identitate hori bere egin duenean, itzultzen da Donosti eta Baiona artera, eta kasu hortan Baionan, identitate lesbiko hori publiko egiten du, eta gainera badu komunitate bat Baionan bertan. Bai, hori garrantzitsua da, ze ordura arte berak bizi zuen hori nolabait bakardadean, eta azken novelan identitate egongo da, taberna bat, hor badu komunitate bat, nolabait sexu askapenaren komunitate bat badu, eta Baionan bertan bizi dezake hori askatasunez. Orduan ikusten dugu pertsonaiaren ibilbide geografikoak nolabait baita ere askatze prozesu hortan edo behintzat identitate horren garapenean eragina duela. Eta nolabait nortasun hontan agertzen dira, nortasun gatazka hontan agertzen aipatu du lehen, badagoela nortasun hegemoniko eta periferikoen arteko modu parodikoan egiten dira, halako gatazkak irudikatzen dira, batetik identitatea eta identitate rurala askotan irudikatzen dira eta horien inguruko diskurtsoak sortzen dira, adibidez landagunen kolonizazioa salatzen du askotan, parodiatzen du askotan diskurtso hegemonikoak eta diskurtso hegemoniko horrek dioenean Hego Euskal Herria dela hiria eta Ipar Euskal Herria errurala da, eta horren inguruko askotan ez aipatzen du gaur egun mundu erruralean hiritartasunaren gauza asko daudela alderantziz, egiten du horren inguruko irakurketa bat, bestetik linguistikoki ere batua eta zubereren arteko bide identitate horien arteko diskurtsoa sortzen ditu, eta esan bezala zuberera berak aldarrikatzen du zuberera posizio alternatibo modura eta identitate politiko lesbiarraren adierazpidetzat, nolabait hizkera askeago modura, eta azkenik beste hegemonia eta periferiaren arteko beste gatazka bat irudikatzen du identitate heterosexual eta identitate lesbiarraren artean, eta nolabait, kasu hontan, novela hontan, Bilbo bihurtzen du identitate lesbiar horren gune simboliko. Nahiko esanguratsua da, adibidez, Ezinezko maletak novela hortan, Ibonek aipaturiko novela hortan, Juanjo Lasagarreren novela hortan, pertsonaiak bere identitate, sexilioa deitzen den hori egiteko, sexilioa entzungo zenuten, nolabait, zure herrian sexu askapen hori garatzeko zailtasuna dituzuenean, exilioa, sexu askapen hori bizitzeko, sexilioa egiten du Londresera. Amaia Azpeldori ezinezkoa zaio sexilio hori Euskal Herritik kanpo irudikatzea. Egia da, Amaia Azpeldok zerbait baldin bada euskaltzalea da, hori novela. Ibilbide horretan nortasuna aldatuz doa, gero ikusiko dugun bezala, abertzale da lehenengo hiru nobeletan, gero ez da abertzalea, pertsonaiak ala diot, eta badago aldaketa bat, baina bada zerbait, eta da euskaltzalea dela. Eta orduan euskaltzale denez, hirira jo behar du sexilio hori egiteko, baina ezinezkoa zaio, eta ulertzen da bere pertsonaiaren barruan, ezinezkoa zaio sexilio hori Euskal Herriko hiri batetik kanpo irudikatzea. Orduan Bilbo du hortarako gunea. Eta orduan, orain konparatzen balin badugu Amaia Azpeldoiren ibilbide hori Itxarobordak egile bezala eta novela egile bezala literatura esparruan egin duen ibilbidearekin, oso esanguratsua da Basilikan pixkat hitz egin zuela, batez ere kokatu zuela literatura esparruaren bazterretik, Ipar Euskal Herriko eta batez ere Lapurdi inguru hartatik, eta hala, bakean utzi arte bizin izan munduan eta amorezko pena baino ere antzeko gunetik hitz egiten du, naiz eta argitaletxea erdigunekoa izan, argitaletxea susa erdigunekoa izan, baina berak koatzen ditu nolabait egiten du bai linguistikoki eta baita ere geografikoki bazterretik hitz egiten du, nolabait berak sortu duenean bere geografiaren inguruko diskurtso bat eta bere geografia eta bere hizkera hori aldarrikatu duenean, orduan egiten du euneko bas, izango litzatekela nolabait baita ere Euskal Historiaren kasutan Ipar Euskal Herri horren ere desmitifikazio moduko bat, nolabait esan dezagun bakean utzi arte zuberera, nolabait bada lurraldeka doala eta euneko baskek biltzen ditu Ipar Euskal Herriko hiru lurralde hortan, folklorearen inguruko kritika bat da, eta esan dezagun bertako kultur eredu batzuen inguruko kritika, Euskadi literatura saria irabazten du,
beraz, erdigunera heltzen da, eta ondoren idazten du zeruetako erresuma, Euskal historiaren desmitifikazioa dena, ja kasu hortan Euskal Herria geografikoki osoa kontuan hartzen du, Euskal Herri baita ere historiako hainbat garai eta hainbat gerra kontuan hartzen ditu ez, eta bada herri bat, baina uler daiteke Euskal Herriaren alegoria modura. Eta nola baitia, konkistatu duenean geografikoki espazio hori, ja literarioki erdigunera iritsi denean, orduan badu nahiko heldutasun eta nahiko posizio politiko literario sendoa beste posizio politiko bat aldarrikatzeko dela identitate lesbikoarena. Eta orduan, Jagiari plazaran egiten du ja kokatu erdigunean novela, Bilbon, identitate lesbiko hori aldarrikatzen du. Identitate lesbiko hori posizio politiko modura aldarrikatu ondoren, Ibonek esan bezala ez, lehenengo urratsa da aldarrikatzea hori politikoki, ondoren, ezer gabe hobe novelan, generorik markarik gabeko pertsonaia sortzen du. Nik dakidala, lehenengo aldiz euskal literaturan, novela oso bat, nun pertsonaiek, protagonistek ez duten genero markarik. Hori, beste hizkuntza batzuek ez dute hortarako aukerarik ematen, baina euskera bai, oso zaila da. Narrazio labur batean erresa da, luzean oso zaila da. Baina berak hori egiten du ezer gabe hobe novelan. Ez zait iruditzen kasualidadea, hemen ikusten duguna da, ez dakit pentsatua edo pixkanaka, baina badagoela proiektu oso bat geografikoki mugitzen dena, politikoki mugitzen dena ere, novelagintza, ze azkenean identitate lesbikoa markatu ondoren egiten du nolabait genero markari gabeko pertsonaiak sortu. Ja, nolabait posizio politiko hori markatu duenean. Eta ondoren, ja, bideo hori egin duenean, orduan, ja sartuko da, bogaboa hortan ez, Lapurdin bertan, bere herrian, ez, ja, aldarrikatzen identitate lesbiarra. Bai, orduan, nik uste dut, ez, oso proiektu, bai, nolabait, Amaia Azpeldoiren nobelek dutela oso proiektu pentsatua eta garatua, eta ibilbide simboliko oso garrantzitsua, baina gainera badutela harremana ere novelaz novela egin duen bidearekin eta egin dituen autuekin. Eta horrek ere baduela harremana berak literatur esparruan izan duen kokapenarekin, ez azkenean oso lotuta dagoela. Eta nolabait konkista joan dela, gu gaur hemen zerdigunean nolabait halako pertsonaia baten inguruan hitz egiteko. Beraz, Amaia Azpeldoiren nortasun ibiltaria da, errurala izatetik hiritarra izaterantzko bidea egingo du, abertzale izatetik abertzalez izatera pasako da, berak hitzez dio, hori hitzez dio, bisexuala izatetik edo zirrara ambigo bat izatetik lesbiarra, bere burua lesbiartzat izendatzera igaroko da, bakartia izatetik, gainera bere burua bakartitzat, bere buruak hala dio novela gehienetan, azkeneko novelan lagunkoia da, zergatik ja identitate hori politikoa aldarrikatu ondoren, jagai delako komunitate bat sortzeko, eta komunitate horren bueltan Amaia Azpeldoia mugitzen da eta lagunak ditu. Eta esan bezala ibidea oso altzear bada aldatzen ez duen zerbait, eta da euskal zaletasuna eta euskal komunitatearekiko atxikimendu hori. Amaia Azpeldoi pertsonaiak izan du oihartzun handia, batetik Koldo Izagirrek Lorea Gernika Andrazko bat novelan Lorea Gernika pertsonaia bera jartzen du Amaia Azpeldoirekin hizketan. Egia da Lorea Gernika pertsonaia izan dela nolabait, edo horrela irakurtzen dut nik, novela Lorea Gernika da Fernando Abezketarraren bertsio femenino bat, esan dezagun, da emakume zirikatzaile bat, alako, eta bideo hori erabiltzen du, eta ikuspegi parodikoa erabiltzen du genero tradizioari kritika egiteko, beraz ez da harritzekoa, Lorea Gernika horrek askotan solaskidetzat izatea Amaia Azpeldoi, ez azkenean antzeko bidetik jotzen duna. Eta gero, Patxi Gallegok eta Xabi Paiak nork hildu Andoni Egaña komikian, biak bai Koldo Izagirrerena eta bai nork komikia 2015 urtean publikatuak, hor ziren historioen parodio bat egiten da, komiki hortan, 4 detektibe daude ez, hor ikusten dituzuenak, eta horietako bat da Amaia Azpeldoi, baina Itxaro Bordaren alter errego modura dagoena irudikatua, baina Amaia Azpeldoi izena duena eta detektibe errulala dena komiki antzear, bai? Eta bueno, Patxi Gallegok horrela irudikatu badu da, horren aipatu dugunagatik. Egilearen ibilbidea
eta pertsonaiaren ibilbidea oso bat datozelako, eta pertsonaia literario horrek balio izan diolako nolabait literatur esparruan konkistatu dituen eremu horiekin konkistatu ditu pertsonaia horrekin batera. Eta, mila esker, eta orain zalantzari galderarik, eta... Eta, kepa, barkatu bai orain kuriosidadez, irakurri duzu azkenekoa? Eta, eta zein da guztia? Orduan Lapurditik bere herrira. Usten simbolikoki jarraitzen du. Ja jaioterrirako Lapurditik bere herrirako buelta hori da. Bai, begiaran, zuzen baiatzen aditzen. Horrek ere irakurketa beharko luke ez. Bere herrira itzultzen da eta Susan argitaretzetik maiatzen argitaratzera igarutzen du ez. Erdiguneko argitaretxe batetik ez. Azkenean, bazterrekoagoen naiz, bazterra ez zentzu txarrean, bazterrak oso onak dira. Bazterrak behar dira, ez dintzen. Bueno, bihar ere izango dugu Itxaro Borda presentez Inka taldeak Itxaroren letrak abesten dite eta etzi Bernardo Atxaga izango dugu itzulpena kristalesko zubi bat da gaiaren gainean hitz egiten. Eskerrik asko eta hurrengo arte.